gaztematika eta komunitatea, hori da gure gaia. Hau da, aur eta gazteen sustapena eta komunitatea. Zer ikusirik daukate, zergatik gure sustapen lana komunitarioa izan behar duen. Ba, horretan hitz egiteko, hasteko, pentsa dezagun pizkatxo bat zer den komunitatea. Ba, begiratzen badugu soziologian, gizarte zientzietan, noiz agertzen da hitz hori. Zergatik hitz egiten hasten da komunitateaz. Ba, bitxia da, zeren eta batez ere 19. mendean da erabiltzen hasten denean, eta esan dezakegu justu komunitateaz hitz egiten da komunitateak desagertzen edo apurtzen hasten direnean. Pentsa ezazu mende horretan hiru prozesu nagusiak gertatzen dira: industrializazioa, urbanizazioa eta migrazioak, eta justu hiru prozesu horiek antzineko komunitate ruralak apurtzen dituzte. Pentsa ezazue, orain hemen gaudenean, Donostian gaude, edo guri entzuten dagoen bakoitza bere lekuan egongo da, zagozen lekuan, 200-300 urte atzera baldin bazoaz, zer aurkituko duzu? Ba, aurkituko duzu komunidadeak, komunidade horietan normalean patriarka edo patroi baten menpean egongo da jendea, lotura familiar extensoak, lana, dena batera, eta jendearen bizitza hor. Hor ematen da, bai harremanak, bai poterea, bai lana, bai ekonomia, bai maitasuna, bai gorrotoa. Modernizazio horretan, urbanizazio horretan, industrializazio horretan eta migrazioen bidez, gizarte berri batetan gaude, estatuak ere sortzen dira. Eta horregatik, soziologiak behar du hitz berri bat, ezberdintasun hori nolabait adierazteko. Gizartea, komunitatea. Gizartea da handia, komunitatea da txikia. Gizartea da hotza, komunitatea da beroa. Gizartea da formala, komunitatea da informala, primarioa, lehen mailako harremanen esparrua. Komunitatea, nolabait orduan, hitz horiekin edo kontzeptu horiekin lotzen dugu. Bai, tamaina txikiagoa, harreman beroagoak, primarioagoak, lurralde bat, esan dezakegu ibil daiteke lurralde bat, ez da? Normalean gure komunidadean hitz ibiltzeko ez dugu egazkin bat behar, ez dugu tren bat behar, bakarrik, ba, oinez joaten gara, edo bizikletaz, edo kotxe batekin batzutan, baina esan nahi dut esparru txikiago batetaz ari garela ematen du. Eta, bueno, zer garrantzia duen hori? Zergatik osasun zerbitzuetan, gazteri zerbitzuetan, hezkuntzan, gizarte zerbitzuetan, enpleguan, zergatik hitz egiten da komunitateaz. Ba, nolabait, estatuak, politika publikoak, botere publikoek, ez dute bakarrik gizartea aurrean eukitzen, ez dute bakarrik pertsona individuala aurrean eukitzen, baizik eta baita ere komunidadeak. Eta komunidadeak kontuten hartu behar dute. Pentsa dezagun, ba, 20. mendean zehar, eskubide individualen garapena ikusten dugu. 20. mendearen erdian gitxi gora bea, giza eskubideen deklarazioa egiten da, eta, bueno,
20. mendearen bigarren partean zehar, ba, osasunen eskubidea, hezkuntza eskubidea, pentsioen edo errentaren bermaketaren eskubidea, eskubide horiek aurrera joaten dira, ezta? Eta eskubideak individualak dira. Hau da, modernitateak individua, pertsona individuala eraikitzen du, bai sujeto ekonomiko bezala, sujeto ekonomiko entrepresari bezala edo langile bezala, eta baita ere eskubideak daukan bezala, ez da? Eta egia da, esaten dugun moduan, estatuak ere sortzen dira, estatu nazioak, baina gero eta gehiago beti agertzen da medikuntzan, psikologian, gizarte lanean, gazteriekin egiten den lanean, agertzen da gero eta gehiago komunitatearen hitza eta komunitarioaren deia. Bi zentzutan. Zentzu batetan, nolabait, komunitatea, esan dezakegu, bitartekari bat da, nolabait, komunitatea aprobetsatzen dugu. Adibidez, esaten dugu, bueno, ba, ezinezkoa da, osasun arreta ospitaletan eman, behar ditu osasun zentroak komunitatean, lehen arreta, ba, komunitateak aktiboak dituelako. Komunitatean nolabait, dauzkagu, ba, dinamikak edo joerak edo aktiviteteak interesgarriak dira osasunaren zako. Adibidez, nien naiz pentsatzen, ni medikuan naiz, eta zaten diot nire bezeroari edo zaten diot nire biztanleari harik eta fiziko egin behar dozu. Eta hor, plaza horretan, astero behin, talde bat lotzen, elkartzen da, eta martxan nordikoa egiten du. Joan zaitez beraiekin. Kasu horretan, nire helburua lortzeko osasuna, daukagut bitartekari bat, medio bat, komunitatean. Orduan, askotan, politika publikoek ikusten dute komunitate bat, aprobetsatu daiteken oinarri bat bezala. Edo, adibidez esaten da, pentsa ezazu, prozesu batzuk egon ziren, ba, igual, manikomioak izteko, edo umentzako instituzioa handiak izteko, eta nolabait, jendea berriro komunitateara ekartzeko. Kasu horretan, gauza bera da, community care. Komunitatea, ulertzen da, kasu horretan, leku bat bezala, nun, arreta egin daiteke. Esparru bat bezala, bitartekari bat bezala. Baina beste bide bat bere badago. Orain arte aipatu dugu community care, arreta komunitarioa, baina orain aipatuko dugu garapen komunitarioaren hitza. Zen, bigarren ikuspuntu honetatik, asuntoa da politika publikoak komunitatea eraikitzen duena. Hau da, bai hartzen dugu pertsona kopuru bat, lurralde bat, eta politika publikoaren bidez montatzen dira dinamika batzuk, profesionalen bidez egiten da lan bat, eta kasu horretan komunitatea helburua da. Komunitatea da ondorio bat. Ez dugu aprobetsatzen komunitatea dagoela, baizik eta komunitatea eraikitzen dugu. Eta zentzu, bigarren zentzu horretan, garapen komunitario zentzu honetan, ikuspegi politikoago bat, batetan aurrean aurkitzen gara. Ikuspegi partizipatibo bat, ikuspegi autogestionario batetan gaude. Nik uste dut, egia esan,
momentu honetan, tradizio bi daude, tradizio biak interesgarriak dara guretzat. Alde batetik, ulertzea eskubide individualak bizitzeko eta gozatzeko esparru komunitarioa lagungarria dela, eta beste aldetik, ez dela bakarrik politika publikoaren helburua eskubide individualak eta zerbitzu publikoak individuentzako eraikitzea, baizik eta baita ere helburu bat dela komunitatea bera eraikitzea. Zergatik beharrezkoa dalako, orain ikusi dugu pandemiarekin. Pandemiarekin hasieran uste genuen, bueno, gaixotasun bat zela, gaixotasun hori sentitzuz gero osasun zentrora joaten ginen, eta medikoak esaten zigun, hartu pastilla hau, hartu hau, edo kasu batetan, ospitalera bidaldu. Beste kasu batetan, UCI ospital baten barruan. Bueno, hasiera baten, gure ikuspuntua hori izaten zen. Badago mediku bat, nire eskubidea da mediku horrengana joateko, eta medikoak esango dit, ea pastilla bat hartzen duen, edo ospitalera joaten naizen. Baina, momentu batetik aurrera ikusi genuen ez dela nahikoa. Beharrezkoa zela komunitate osoa arau batzuk jarraitzea, portaera batzuk elkarbanatzea eta joera solidario bat eukitzea. Osea, momentu horretan komunidadea behar zen. Ezinezkoa zen pentsatzea bakoitzaren osasuna, bakoitzaren ardura eta eskubidea zela. Ulertu egin dugu, ulertu egin genuen, osasuna, kasu horretan, argi ikusten da, osasuna komunitarioa dela. Eta portaera edo joera komunitarioak behar direla, osasun hori berriro lortzeko. Egia da, politika publikoek, esan dugunez, agian, lehenengo kasuan eskubide individualak daudelako, batez ere politika sektorialak ikusten duguz, osasuna, zerbitzuak, hezkuntza eta bar, baina komunitatea eraikitzen dugunean, eraikitzea gaia denean, zeharkako politikak interesanteak dira. Berdintasuna, anistasuna, belaunaldien arteko harremana, anistasun kulturalaren politika, hau da, normalean, politika batzuk, politika sektorialek, estruktura bat daukate, eta estruktura horren bide zerbitzuak ematen diete individuoi, eta hauek eskubideak gozatzea lortzen dute, baina politika publiko sektorialak bakarrik usten badoguz, arazoak dauzkagu, eta horretarako dago zeharkako politikak nolabait, beste ondasun batzuk eskubide individualak ez direnak lortzeko. Eta anistasuna, eta ezberdin anistasuna nolabait kudeatzeko. Esan dezakegu, baita ere, politika sektorialek, hezkuntza, osasuna, gizarte zerbitzuak, aguaz abajo, ibaiaren beheko partean lan egiten dute. Hau da, noiz joaten naiz lanbidera, osasun zentrora, eskolara, gizarte zerbitzuen bulegora, bueno, joaten naiz eskari batekin arazo zehatz bat daukadanean. Daukadanean, ja badaukat arazoa. Ni joaten ez medikoaren gana gaizkin nagoenean. Edo eramaten dut nire alaba eskolara behar hori duenean, adin hori duenean. Esan dezakegu, eskubide horiek gozatzeko individualki egin behar dugu eta kasu zehatz batzuetan egin behar dugu. Baina, beste erabat dago gure esku hartzean lan egiteko, aguaz arriba, gorantza. Zer da aguaz arriba, zer da ibaitik gora lan egitea?
lan komunitarioa egiten dugunean, lan preventiboa egiten dugunean, guztiekin lan egiten dugunean. Adibidez, pandemiaren adibidearekin, pandemian UCI-ra sartzen da UCI behar duena. Baina aguas arriba, ibaitik gora joaten bagara eta komunitate osoarekin lan egiten dugu, komunitatearen arauak guztiontzako dira. Hau da, nor euki behar izan du kontutan araua ea norekin egiten duzu, norekin afaltzen duzu gabonsarrean. Ba, guztiok egin behar dugu. Osea, naiz eta pentsatzea ni ja pasatu dut COVID. Ah, pasatu duzu COVID, baina zuk komunitatearen parte bat bezala, besteak bezala gauza bera egin behar duzu. Edo beste kasu batetan. Egiten badugu kanpaina bat, arrasismoaren kontra, guztiontzako da kanpaina. Guztiok entzuten dugu kanpaina irratitik. Interbentzio edo eskuartze unibertsala da, baina komunitarioa eta preventiboa eta komunitatearekin eta guztiekin egiten da. Bueno, gauza biak behar dira. Aguas arriba, ibaitik gora, aguas abajo, ibaitik bera. Eta gizarte sustapen, aurren eta neraben eta gazteen sustapen zerbitzuetan daudenak, ezaugarri bat daukate. Alde batetik, bai dauzkate zerbitzu formalak eta nun pertsona bakoitza, gazte bakoitza, ume bakoitza erabiltzailea den, iaia eskubidea bezala ikusi ditzakegu. Zentzu horretan, sustapen politika, aurren eta gazteen sustapen politika sektoriala da, eta zentro eta prestazio eta zerbitzu zehatz batzuk dauzka eta zehatz zerbitzu eta prestazio zehatz horien erabiltzaileak individuak, pertsona individualak dira, baina beste aldetik, gazte, aurren eta gazten sustapenaren politika zerkeko gara da baita ere, zeren eta zuk gazteriaren politikak ikusi behar du nola dago gazteen enplegua, nola dago gazteen etxe bizitza, nola dago gazteen hezkuntza, nola dago gazteen osasuna, zentzu horretan zeharkakoa da. Orduan, baita alde batetik sustapen zerbitzuak herri batetan edo auzo batetan bere identitate propioa daukate eta bere helburu propioa daukate, sozializazio eta hezkuntza sozial, gizarte hezkuntza eta autonomiaren edo pertsonaren garapenaren esparruari begira, hor da bere lekua, baina beste aldetik gizarte gazteen eta nerabeen eta aurren sustapenaren langileok edo langileek baita ere beste langile askok bezala, beste profesional askok bezala komunitatearen eraikitzaileak dira eta hor daudenean aguas arriba edo prebentzioan edo lan komunitarioan daudenean batzutan igual egongo dira gazteak ez diren pertsonekin, baina komunitatearen eraikitze prozesu horretan bere lana egiten ari dira. Zeren eta hor aguas arriba edo ibaitik gora daudenean ez daude bakarrik beraien populazio espezifikoarekin, baizik eta komunitate osoarekin. Eta lortzen ari dira ibaitik gora eta ibaitik bera egiten den lana nolabait koordinatzea edo integratzea. Adibidez, zuk pentsa ezazu, ikus dezakezu herriaren jaietan, jai komunitario batetan, dinamika handi batetan, ikus dezakezu
arazo konkretu bat pertsona batek, gazte batekin edo aur batekin eta bere familiarekin edo aur batekin eta bere lagun batekin eta hori igual tratatu behar da individualki eskolatik edo osasun zentrotik edo gizarte zerbitzuetatik edo haurtzokotik edo astelekutik eta aldrebez zure erabiltzaile individualekin zuk erabiltzaile horiek animatzen dituzu dinamika komunitarioetan sartzeko. Eta esan nahi dut, territorioan, lurraldean, langile komunitarioak bezala, joku hori egin behar dugu. Bai, joku espezifikoa, profesional espezializatuak bezala, gure erabiltzaile zehatz batzuekin, guri dagokigun populazio mota horrekin, baina baita ere, nolabait, esku batekin hori eta beste eskuarekin lan komunitarioa, komunitatearen eraikitze lana. Eta ulertu behar dugu, eta honekin amaituko dut, hori egiten dugunean, gizarte, komunitate eta gizarte berri baten eraikuntzan gaude. Zergatik? Ba, ulertu behar dalako, komunitatearen beharra, komunitatearen grina, komunitatearen nahia, ez da kasualitatea. Komunitatea, zergatik hitz egin da pandemian zehar, balkoiei buruz, albokoi eman zaien leguntzari buruz, sare komunitarioi buruz, zeo zer aldatzen ari delako gure gizartean. Egia da, gure gizartean oso importantea da ekonomia, merkatu ekonomia, oso importantea dira eskubide individualak, oso importanteak dira familia edo konbibentzia unitateak, baina beste mekanismo horretarako ere lekua dago, komunitatearentzako lekua dago. Eta formatoak behar ditugu, esperientzia berriak behar ditugu, eta horretarako gure lana ez da bakarrik gaurko lana da, etorkizunerako maketa bat. Pentsa ezagun gure zerbitzuak, gure esperientziak nolabait pilotoak dira edo maketak dira edo prototipoak dira, gero eskala handi batera eramateko dinamika komunitario horiek. Zergatik behar da hori? Ba, kontratu soziala aldatzen ari delako. Egoera edo gizarte industrializatu, heteropatriarkal, matxista, horretan, bueno, argi zegoen zein zen familiaren bete beharra, emakumeen bete beharra, umeen bete beharra, edo lekua, gazteen lekua, gazteen espektatibak, pensioak, eta segurazki gizarte horretan komunitatearen papera gero eta txikeago izan da. Urbanizazio prozesuan esan dugunez, eskubide individual edo ongizate individuala bidez batzutan komunitatearen behar gitxiago sentitu dugu, baina eredu hori edo kontratu sozial hori nolabait apurtzen ari denean, orain gazteak ikusten dute ez dakitela bere gurasoak baino hobeto bizi izango direla. Gitxi gora bera lortu dugu pentsioen bidez eta osasun sistemaren bidez nagusien ongizate bat, baina konparatzen badugu umeen pobrezia askoz handiagoa da. Zaintzen krisia handi bat dago, ez dakiko nola eratu zaintzak aurrera eramateko. Orduan, pentsa dezagun, udaletxeetan, orain arte, ematen zuen urbanismo zela edo harriak erabiltzen dutenak edo dirua gastatzen dutenak dira importanteak, baina gero eta gehiago, udaletxeetan, pertsonekin lan egiten dugunok eta harremanekin lan egiten dugunok izaten ari gara gero eta garrantzitsuago. Zergatik, komunitatea eraiki behar delako. Eta zentzu horretan esan nahi dut,
komunitatearen garrantzi berri hau, zaintzen garrantzi berri hau, eta gure betiko sustapen lanaren garrantzi ikustea, batera joan daitezke. Orduan ikuste dute horregatik defendatu behar dugu sustapen lan komunitarioago bat, eta horregatik elkarlan egin behar dugu beste komunitateanko beste agenteekin, lurraldean dauden beste agenteekin, hori, komunitate berri bat zaintzen, komunitate berri bat eraikitzeko. Antoba.net webgunean daukazu ere textu gehiago eta gauza gehiago honetaz.